Iruditzen zaizue, bada beste konturik ere, izan ere LAB eta ELA sindikatuek manifestazioa deitu dute, beren ordezkarien manifestazioa hilaren 20irako Gasteizen eta injustu ere, Eusko Jaurlaritzaren gobernu politika salatzeko eta bereziki hitzarmen sozialaren inguruan Confebask eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek Jaurlaritzaren babesarekin adostutako elkarrizketa sozialaren bide hori salatzeko edo arbuiatzeko eta horrerik buruz hitzeiteko deitu diogu Itxiki Muñozi. Adolfo, egunon. Egunon. Zer moz? Ondo esan behar. Ondo? Bueno, bentsat manifestatzeko gogoz ikusten zaituztetet, beraz, horri heldu behar diogu noski. Izan ere, bestea beste, eta gero mamiari helduko diogu gehiago, baina momentuare, bai, noski, kanpainan eta gaina hauteskundeak izateko 4 egun faltako direnean izango delako manifestazio hori, eta gainera lehendakaritzan bukatuko duzuelako, edo bukatzeko asmo duzuelako, noski. Beraz, kanpainarekin lotutako esan nahi hori ezin saiestu, ezin albo batera utzi? Bueno, hauteskundeak izan ez badira gauza bera egingo genukeen, ezta? Gobernuak erabaki zuen akordio hori bultzatzea eta sinatzea uztailaren 22an, lehendakariak konbokatu zituen hauteskundeak 29an eta guk abuztuan ezin dugu ezer egin. Eta kontuan hartzen badugu eta gustora azalduko dut zergatik egiten duguna oso larria delako, guk erantzuna eman behar diogu horri. Eta segurazki momentu hontan gobernuak dauka bere bidea eta gu daukagu gurea. Eta finkatu behar dugu gure bidea gizarte hontan. Gu pentsatzen dugu sindikaristok oso beharrezkoa gara oreka bat mantentzeko gizartean, eta eraso oso bortitza egin du gobernuak sindikatu batzuen kontra. Bueno, behin horri helduta, batek egunkari azotan ikusi izan ditugu lerroburuak edo, eta azken baten zemateraino kanpaina ukitu nahi duzuen manifestazionekin eta adierazpen honekin, hau zenbateraino posizio hartze bat egiten duzuen kanpainan agian batzuen edo besteen alde edo kontra. Ez, oker izango da hortik abiatzea, ez. Kanpaina bat abenduan amaitu zen, gero ekainean beste bat, orain autonomikoak hemen eta Galizian, kanpainak egiten dira, gobernuak edatzen dira, gobernu batzuetan jende desberdina sartzen da, baina guk ikusten duguna da politika ez dela aldatzen. Eta kezkatzen gaituena da zer egiten dugun kanpotik politika aldatzeko. Esate baterako orain dela 10 egun, De Guindosek esan zuen Espainian ari dela prestatzen Real Dekreto Lei bat, Europarekin dauzkaten akordioak betetzeko. Eta alderdi guztiek dakite zer datorren, pobrezia dator, murrizketa gehiago datoz, eta ajuste eta erreforma gehiago datoz. Segurazki ez dakizen bat iraungo duen, baina segurazki pensioen erreforma berri bat prestatzen ari dira. Eta kontestu hori ez da azaltzen. Eta zoritzarrez, kanpainak, gobernuak, gobernabilitatea, baina horren barruan asko kostatzen da sakontzea, eta gure bidea, eta kanpoan gauden bidea, da nola azpimarratzen diren elementu horiek eragina lortzeko gobernuetan. Oraindik lortu ez duguna, eta horregatik diot, okerra izango zen gure ekimen sindikalak kokatzea hauteskundetan. Guk gure bidean, gobernuak egin duena, Confebaskekin, mesede bat egiteko Confebaskekin, batez ere horretarako, salatu nahi dugu, eta irailean, beste aukerarik ez dugu, irailean kokatzen dugu gure iniziatiba. Eta hor dago kanpaina, bai, egia da, kanpaina dagola. Baina jendea jakin behar du ze garrantzia duen joku demokratikoak, joko arau demokratikoak esparru guztietan. Esate baterako, guke Urkullu jaunari esaten diogu, argi eta garbi. Zer iruditzen zaio berari, lortzen baditu 27 eserleku legebiltzarrean,
esaten badiote bat edo bi balio duela. Hori da Eusko Jaurlaritzak gurekin egin duena. Berdin da, 80% edukitzea negoziazio mai batean, edo 5% edukitzea. Eta ematen dio babesa, eta esaten dio patronalari, aukeratu zuk nahi duzuna, ordezkaritza, nahi duzuna, aurrera eramateko akordioa. Kontuan hartzen banditugu, orain arte pairatu ditugun erreformak guztiak izan dira patronalaren alde, eta orain aztertzen badugu ze suposatzen duen akordio horrek, argi eta garbi, babesa handia ematen dio gobernuak patronalari bere nahiak aurrera eramateko. Beti patronalak aukeratuko du sindikatu edo sindikatu izaten bada. Baina patronalak edo enpresario batek bere enpresan egin dezake zerrenda bat, sindikatu amarillo bat edo zerrenda amarillo bat aurrera eramateko. Hori guretzat oso larria da. Ez dakigu ze gehiago egin daitekeen hau baino erantzuteko eta horregatik erantzuten dugu. Hemen gauzak banatuz edo, behintzate patronaren mesedeko akordio bat dela elkarrizketa mailan hartutakoa. Azteko eta behintzat hori ez da bat ere Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen mesedeko. Alde horretatik, zer esan nahi duzu? Sindikatu horien lanaz edo sindikatu horien jokoa nolabait erabate saldua dagoela? Ez, nik ez dute hori esan, baina bi akordio dira. Akordio bat da hori gutxiengo sindikalarekin sina daitekela akordio bat. Hori da bat. Eta kasu horretan izango litzake akordio hori eragingarri sinatu duten hoientzako. Eta gero eskaintzen dio beste jendeari adesioa. Adesio individuala. Hori da, baina horrek apurtzen du negoziazio kolektiboaren printzipio guztiak. Gehiengo sindikala orain arte derrigorrezkoa izan da, hitzarmen kolektibo bat sinatzeko, hitzarmen hori posible izan da orain arte. Orain aldatu dena da, gobernuaren babesarekin, gobernuak esaten dio, hori da bidea. Albo batean utzi behar da gehiengo sindikala, eta gobernuak esaten du, hori da bidea. Gutxiengo sindikalarekin, hori da bidea. Gau, euskal gehiengo sindikalak baztertzen ditu Eusko Jaurlaritzak. Hori guretzat larria da eta esan nahi sindikal, sozial eta politikoa dauka, gure ustez, ezta? Eta esate baterako, esan galdetu duzu Komisiones eta UGT, bi akordio dira. Bigarren akordioa ez dago garatuta, baina uler daiteke, inolako dudarik gabe, finanziazio publikoa ailegatuko zaiela hitzarmen horretan daudenei. Patronalak diru asko jasotzen du, diru iturri publiketik, Diru asko, Patronalari kentzen badiote jasotzen duen dirua, pikutara jungo da berehala. Ez dauka afiliaturik, ez dauka kuotarik, ez dauka zer. Eta sindikatu horiek ere, gu badakigu argi eta garbi, Nafarroan eta hemen eskatzen dutela dirua, babesa emateko, eta elkarrizketa sozialaren maila deitzen dio mai horri, ezta? Guk ez dugu kontra, gu bat gatoz elkarrizketa sozialarekin, esaten duguna da, politika neoliberalekin eta azken 8 urtetan gertatu denarekin elkarrizketa soziala ez dago. Dago politika oso neoliberalak, murrizketak, ajuste strukturalak, erreforma oso gogorrak, eta gure galdera da, zer pintatzen duen sindikatu bat mahai horretan, babesa ematen instituzioei hori pairatzen dugune einean, ezta? Aldiz, Jaurlaritzatik, hemen mai honetan Angel Toñak bere garaian, edo Arantxa Tapiak, edo behin da berriro esan dutena da, ez zuek elak eta labek asuntan ere, ez duzuela eseri nahi mai horretan, eta beraz ez duzuela hitz egiteko nahirik edo borondaterik, eta hitz egiten ez den neurrian ez dagoela aurrera egiterik, aurrera biderik edo. Mai hori ez da derrigorrezkoa. Mai horretara juten da nahi duena. Baina gu, mai guztietan gaude. Negoziazio kolektiboaren mailan hitzarmen guztietan gaude. Eta mai horretan, egin dutena izan da, gauden maietan
Komisiones UGT, Konfebaskek eta gobernuak, esaten dute, mahai horietan, sina daitezke gutxiengoarekin akordioak. Hori da egin dutena. Eta berriz diot, konpareketa bat egiteko, gu esate baterako, orain arte ez dugu publiko egin, baina oso eskatuta geunden ustailean, eta eskatu geneukan bilera bat EAJ-rekin, EBB-rekin. Eta joan ginen bilera horretara, eta galdetu genion ber, ze iritsi zeukaten horren inguruan. Eta erantzuna izan zen, guk ez dugu hori beltzatu, ez dugu hori bultzatu, ez genikien ezer, hitz egingo dugu Eusko Jaurlaritzarekin, eta erantzunko dizuegu. Ez zuten deitu. Urrengo egunean edo ikusi genuen egunkari batean, urrengo egunean sinatuko zela akordio hori, deitu genuen berriro, eta erantzun ziguten hori dagoena, eta gobernuaren alde egiten dutela. Ez, hemen leyenda bat edatzen ari da, edabide desberdinetan esanez, gu ez gaudela prest hitz egiteko, ez gaudela, ez garela biltzen, ez gu egun gara Toñarekin, egon ginen Aburtorekin, egon gara Konfebaskekin. Konfebaskekin esate baterako, Konfebaskek planteatu zigun guri akordio interprofesional bat egiteko blindatzeko negoziazio kolektiboa hemen, Euskal Herrian, autonomia erkidegoan. Eta gu erantzun genion, gu prest gaude hori egiteko. Bilatu, edo ze paper planteatzen duzuen, irakurriko dugu eta erantzungo dizuegu. Pasatu ziren 3 hilabete, eta bilera berri batean, esan ziguten, ez, akordio interprofesional hori blindatzeko ez, kontsulta bat egin dugu gure territorialarekin, adegi, zea eta zebekekin, eta esan diguten nahi dutela da bake soziala. Eta gu ez gaude prest momentu hontan prekarietatea areagotzen den enean bake soziala emateko patronari. Guk ez gaude prest. Segurazki igual beste sindikatuak prest gaude, ezta? Gu prest gaude haiekin hitz egiteko, baina haiek ez daukat inolako borondaterik akordio orekatu bat egiteko. Bake soziala edo bueno, kinka honetan nola aurrera egin edo, aurrekoan Arantza Tapia ere hemen zen, eta Arantza Tapiak beste, bueno, ekonomiaren norabide hobea zibarratu zuen, ukatu ere egin zuen, justu ere prekaritatean oinarritetutako ekonomia bat denik hau, berak zioen hemen gehiengo batek lana eta lan finkoa ere badaukala, eta prekaritatean oinarritutako ekonomia denik ez esan daitekela edo. Eta besterik ere esan zuen, alegia iparraldera begiratzen dugula Europan edo, eta iparraldera begiratzen dugun horretan edo, han sindikatuek beste jokabide batzuk agertzen dituztela, beste kolaborazio edo beste parte hartze batzuk, parte hartzeko modu batzuk edo. Nolabait, kritika oso zabala, agian elari edo zuzenen egiten ziona. Guk Tapia sailburuari entzuten diogunean, zailtasunak ditugu desberdintzeko interes publikoa defendatzen duen, ala Konfebaskeken boseramailea den. Benetan, berriak egunkariak egin zion elkarrizketa bat Tapiari, abuztuaren 6an agertu zen, eta Tapiak esan zuen, lortu behar da langileen ahotsa benetan ordezkatuta egotea. Eta irakurtzen baduzu elkarrizketa argi ulertzen da, etzaiola batere gustatzen dagoen ordezkaritza. Eta legitimidade politikoa guk ez dugu katzen, guk onartzen ditugu emaitzak, eta onartuko ditugu emaitzak urrengo 25ean, berak esaten duena da, ez duela onartzen hemengo langileok ordezkatzen duten, edo aukeratzen duten ordezkaritza. Oso gogorra da. Tapia lotura zuzena dauka Konfebaskekin, adegirekin. Lotura zuzena dauka. Hori bat eta gero, prekarietatea, bueno, orain guk ikusten duguna lan munduan, lan kontratu berriak, gehienak oso miserableak dira. Lan baldintzak oso miserableak. Eta ez bakarrik esparru pribatuan, esparru publikoan ere, subkontratazioaren bitartez, momentu hontan, esparru desberdinetan gatazka daude. Errepideak Gipuzkoan, Arraitzen enpresa bat, eduki dugu Trapaga,
Eta, ez dira asko agertzen edabidetan, baina gatazka desberdina daude. Gu saiatu ginen Eusko Jaurlaritzarekin eta Legebiltzarrean iniziatiba legislatiba popular baten bitartez oreka bat edo ekilibrio bat bilatzea esparru publikoan subkontratatzen eta argi eta garbi izan ziguten ez zutela onartu, nahi, ez zuten onartu, PSOE eta EAJaren botoaren bitartez bertan bera utzi zen iniziatiba hori, eta erantzuna ematerakoan esan zuten, ematen badizugu iniziatiba hori, subrogazioa, badakizu zer den subrogazioa, lan baldintzak eta langileak jarraitzeko eta hori, ezin dugu egin lizitazioak bera eramaten. Eta haiek egiten dutena, horrela, bete ditu aurrekontuak joan zen urtean Eusko Jaurlaritzak murrizketak egiten lizitazioetan, eta gero beste bilera batean esan ziguten oso esaldi oso gogorra, guretzat oso gogorra, zuei ez, elari ez. Ez zaizkio gustatzen elak egiten dizkion kritikak gobernuari. Eta zuei ez dizue emango iniziatiba horretan planteatzen duzuena. Hori oso gogorra da. Interlokutorea, elaren interlokutorea, hori oso gogorra da, horrela da politika. Esan ziguten, horrela da politika. Kao, hau horrela baldin bada eta hori da benetako asmoa, igual gai hauek ez dira ondo jorratzen esparru politikoan, eta ez dira asko agertzen edabidetan, baina galdera da, naiz eta ez agertu hori egia da ala ez. Prekarietatea edatzen ari da, bai ala ez. Jendea sufritzen ari da lan munduan, bai ala ez. 150.000 langabetua dago gure herrian, bai ala ez. Guk esaten dugu baietz. Eta orduan, gobernuaren naia zein da? Gurea hotza izilaraztea? Ez zaio gustatzen guk esaten duguna? Ez gaude prese paper hori jorratzeko, onartzeko. Kontua da, behin da berriro, eta aspaldiko urteetan amildegia, nolabait ez da, amildegia nabarmena dela, edo hitz egin ezina, nahiz eta zu diozun, hitz egiten duzuela, batzuk inda besteekin, baina nolabait amildegi bat agiri da, esan dezagun, Confebask, ez esanik ez, Jaurlaritza eta nolabait agintaritza politikoaren eta sindikatuaren artean, alako amildegi konponezin bat, ezagite horrek soluzion de kontinuidad delako hori izan dezaken horrek, ez da? Guk lantzen dugu bilatzeko dialektika bat, ez da? Guk ez gaude kokatuta partidu baten menpe, ez dugu lan egiten horretarako, iritzi politikoa daukagu, noski, eta aldatu nahi dugu politika, hori bai, eta esate baterako batzuek gobernuan esaten dutenean ez zaiola gustatzen elaren iritzia, gauza bera ez diote esaten patronalari. Patronalak hitz egiten du fiskalitateaz, hitz egiten du, eskatzen dute beste reforma bat, guk ez dugu ikusten gobernuan kritika zorrotzak patronalari gauzak horiek esateagatik. Bakarrik daukate iritzi kritikoa guretzat. Hori gizarte demokratiko batean onartezina da. Eta aipatu dut gauza oso importantea, kanpainan gutxi agertzen dena. Hurrengo gobernuak onartzen badu defizit publikoa betetzea, onartzen badu zor publikoa ordaindu behar dela, eta ez bada aldatzen fiskalitatea, ez da posible politika aldatzea. Ez da posible. Eta jendeari ez zaio esaten gobernuan dauden alderdien gandik, eta oso gutxi agertzen da oposizio dauden alderdien engan ere. Argi esan behar zaio jendeari, ze aldea daukagun fiskalitatean, 6.000 milioi lor daitezke hemen, Europan dagoen bataz besteko presio fiskala hemen ezartzen bada. Orain dela 2 hilabete, katedradun batzuek egin dute, Eusko Legebiltzarrak eskatutakoa, egin dute txosten bat esanez, ze iruzur fiskala dago gure gizartean. Ia 3.000 milioi. Eta aldundiek esan dute, nerekin hori ez doa. Eta zer gertatzen da. Eta galdetzen diote lehendakariari, ea ber egingo duen fiskalitatea, eta hori ez dago nere esku. Hori dago aldundien esku. Baina ze joku madarikatua dau ulertzeko, ze demontre gertatzen da gai
gai zentral batean, ez bada ikutzen fiskalitatea. Hemen enpresek, katedradun horrek batek esan zuen, enpresek ordaintzen dute edo gutxi edo esarrez. Eta zergatik, dedukzioa, subentzioa, bonifikazioa, ez dute ordaintzen zergak. Eta Confebaskek eskatzen du, esaten du, tipoa, hemengo tipoa, Espainiarekiko pizka bat altuagoa dela, hemen subentzio, dedukzio eta kontu horiken enpresak ez dira zergak ordaintzen eta hori konpondu beharra. Guk ez dugu ikusten behar dugun moduan, ez dugu ikusten oposizioan, ez da ondo jorratzen eta ez dago pedagogiarik, diskurso hegemoniko badago fiskalitatean da eskumarena, da kapitalarena. Landu behar da asko hori gizartean bertan bera usteko pairatzen dugun fiskalitate injustua. Ja, gurasoskide zabalduz solasa, nahi duzunetik, Taxio? Bueno, manifestazio honen eta oroar Estepane galdetzen zuen amildegi bati buruz hitz egiten zuen. Amildegi bati buruz hitz egin behar da, ala gizarte eredu ezberdinen arteko gatazka bat ageri da. Alegia, hemen gobernutik eta instituzioetik ontzat ematen dira Europatik eta multinazionaletik markatzen duzen bidea, eta sindikatu batzuk ez daude prest hortarako. Bide horrek ikusten duelako, denok ikusten duelako nora garamatza. Orduan, amildegi bateri buruz, amildegi da nolabait desastre batera goaz. Ala, benetan... Edo austura. Edo bi gizarte ereduen arteko gatazka naturala da. Nik aldetuko nioke... Nik erantzungo dizut esan esate baterako, nik uste dut eskerra ondoriak atera behar dituela Grezian gertatu dena. Aztertu behar da, zergatik, bueno, pues, Sirizak irabazi zituen hauteskundeak, proposamen desberdinekin, troikaren oso gogorra ibili zen troika bertan bera usteko proiektu hori, egin zuten erreferendum bat, irabazi zuten, murrizketen kontra, eta gero gobernu berria ari da egiten kontra zegoen politika lehenago ezta. Eta, digo, ondoriak atera behar dira, zergatik aztertu behar da Europan edatu den estruktura bertan bera usteko proiektu alternatiboak. Ezin dira ibili hauteskunde batetik bestera hori aztertu gabe, aztertu behar da Europa, eta Europari alternatiba sozial bat bilatu behar da guztion artean, esparru horretan dagoen jendea landu behar da. Eta berriz dio, lehen esan dut, ezke Europak ez dizu esaten hau egin behar duzula, ez. Europa zurekin, gobernuarekin, adostu ditu, ze politika, adostu ditu, eta esate baterako PSOE eta Ciudadanosen artean egin zuten akordioan, PSOEk sinatu zuen, beteko zituela hori akordio horiek, eta Ciudadanos eta PPren artean egin dituzten akordioetan gauza bera esaten du. Eta paradoxa, Europatik entzuten den ahotsa da sozialdemokraziaren ahotsa, Moskovizi da Partido Socialista Francés. Eta, hemen hori, kanpaina dira gero eta gehiago teatro, ez dakit jendeari engainatzeko eta hori, baina aztertu behar da hori. Ezin da onartu estruktura hori, eta estruktura hori onartzen bada, ez da posible, inon esparrotan, ez da posible aldaketa soziala eta politikoa. Eta dialektika hori, berriz diot, alderdi eta sindikalismoarekin lortu behar dugu, baina ezin da izan hori menpekotasun edo subordinazio eragina eta hori bai. Elena. Bai, ez dakit, kanpotik ikusita badirudi iraganean Ela zela,
dietaron EAJaren zera sindikatua, ez? Hori, ideia hori edo imaginario horretan dago den. Orain baduri guztiz azerre zaudetela eta azken urte hauetan nolabait sindikatua guztiz aldindu egin duela EAJtik. Eta badirudi hor, ez dakita zerreren bat dagoela zuen artean edo EAJak hain zuzen nahi izan duela zuek erboiatu eta esan, bueno, mai honetan ez zaudetela izango edo hori nola ikusgai atizkegu. Bueno, lehen normalean iraganean behintzat EAJarekin normalean nahiko ados zegoela eta zenbait akordio eta zenbait konbenio hitzarmen betetze zituztela. Orain guztiz kontrakoa ematen du. Claro, pertsonak ere desberdina direla eta nik uste dutelaren bidea nolabait desberdina dela. Ez dakiten nola zuek edo zer esan dezakezu horretaz? Bueno, ez da pertsonaren kontua. Aspaldidanik helada sindikatu guztiz autonomoa alderdien gandik. Eta galdera hori igual egin diezaiokezu ere EAJari zer esaten duen berak, ze harreman daukan elarekin eta hori. Nik esaten dudana da, gu sinisten dugu proiektu sindikal bat guztiz autonomoa. Guk gure estatutuetan daukagu argi eta garbi inkompatibilidade alderdi eta sindikatuen ekarguetan. Normala denez. Normala denez. Eta gainera esango dut, egoera hontan sindikalismoaren etorkizuna bilatu behar da alderdien gandik aldendu. Eragina edukitzeko. Noski guk eragina bilatu nahi dugu, baina alderdien gandik aldendu behar da pizka bat perspektiba edukitzeko zer gertatzen den momentu hontan politikan, ezta? Eta proiektu autonomo horretan, azken boladotan somatu duguna izan da, zoritxarrez, alderdi horretan eta gobernuan autoritarismo hutsa ez dute onartzen gure papera gizartean. Lehen esan dut ze garrantzia duen gizarte demokratiko batean kohesio soziala eta oreka eta horika apurtzen badira joko arau demokratikoak apurtzen dira gauza asko. Ez que badirudi esaten dugun bezala puenteatu egiten zaituztetera, ez? Haiek, dudarik gabe. Baina ez que interesak ez daude gure aldean, interesak daude kokatuta momentu honetan esparru publikoan eta kapitalarekin. Hori da gure iritzea. Bueno, egunon, txiki. Ni pixka kritikago izango naiz, zuk zure diskurtsa oso ondo defendatu duzu. Baina kanpotikan ikusita pixka bat, ez dakit, irutu zait, behar bada autokritika gutxi ikusi dut. Normalean hori pixkat ikasi dut historia ikasten dugunean eta bar, aztertzen dugunean, halako gatazkatan erruak ez dela egoten normalean beti bakarrikan alde batian. Zuk esaten baldin baduzu, Arantxa Tapia Confebasken bozera mailea dela, edo ematen dula badala, agian galdetu zenezake baita ere, zuek bultzatu duzuela egoera hortara egotera, hain zuzen ere, aukera gutxi eskaini diezulako, bizkat gauzak adosteko eta akordiotara iristeko eta bar orduan, bizkat kanpotikan ikusita eta entzunda, iruditzen zait galdera kritika, autokritika bat ere egin litekela eta hori da pixka falta bota dudana, ezta? Eta horrekin lotuta, pare bat galdera zehatz, ez? Esaten baldin nik gainera pentsatzen dut, eta ez dut ikusten euskal gobernua, ez dakit, neoliberalismo gordin eta krudelaren ordezkari bat bezala, ezta? Lehengo nire irakurri nun zenbaki bat, esate bateako, hemen gutxiengo soldatarentzako jartzen den dirua, Espainia maila osoan jartzen denaren 3/4 omen dela, ezta? Orduan, hori ez dator bat zuk margotu duzun irudi horrekin. Orduan pixkat, ez dakit, irrisagarri bezala ditu zait zure diskurtso aldo hortatikan, ezta? Orduan, bi galdera zehatz horrekin lotuta. Askotan, jaularitzak edo, bestelako arduradun politikok ere alako, ez dakit, patronalen aldeko neurriak hartzen dituzten esatute hori dela deslokalizazioa
nolabait frenatzeko eta ez gertatzeko eta enpresak hemen mantentzeko. Kapitalismo nolakoa den oso ondo bakizu enpresak joaten diela sarri askotan baldintzaik onenak aurkitzen dituzten lekutara. Zer egin behar da hori geldiarazteko eta bigarren puntu bat, hemen gure elkarrizketan agertu ez dena, baina niretzako benetan oso garrantzitsua dana eta zure iritzia jakin nahiko nuke, zer iruditzen zaizue edo zer egin beharko litzateke nolabait arazo bat konpontzea da formatutako gure gazte asko eta asko atzerria dijoaztela, behartuta daudelako lan bila emigratzeko eta gero aukeran ezin dute etorri, ezin dute itzuli, hemengo haientzako lan egokirik eta duinik ez dagoelako, ezta? Horren aurrean ere, zer planteamendu dituzu. Ia, laburre bateko. Bueno, zure hausnarketari gauza zuzen bat. Gu saiatu gara akordioak lortzen eta egiten gobernu honekin orokorrean ez da posible, politika honekin lehen esan dudan bezala, baina gu txostena bidali genion gobernuari formazioari buruz, enpleguari buruz, lan osasunari buruz, eta erantzun, gelditu ginen aztertzeko geure proposamenak eta gobernuaren proposamenak eta erantzun ziguten ezetz, elarekin ezerrez. Ez zegoela inolako posibilitaterik jorratzeko ezerrez. Lehen esan dudan bezala, saiatu gara ere, legebiltzarrean, instituzioetan saiatu gara ILP-arena. Oso garrantzitsua da. Jende asko dago subkontratetan lan egiten, lan baldintza oso okerretan. Eta lehen esan dudan bezala, ze erantzun gogorra jasu genuen. Zer esan nahi dute horrekin? Zoritzarrez, egoera hontan, alde batetik, alde gutxi dago politika soziala egiteko onartzen badituzu Europarekin dauden akordioak, eta beste aldetik ez dago inolako borondateri daukaten eskumenekin politika soziala egiteko. Eta zer egiten du, zer egiten ari da Eusko Jaurlaritza? Eusko Jaurlaritza eta aldundiek egiten dute politika fiskala. Daukagu kompetentzia normatibo horretan, ezta? Bueno, ni galdetuko nioke sailburuari esate baterako ze garrantzia izan duen politika fiskal hori mantentzeko Arcelor Zumarragan esate baterako. Mundu madarikatu hontan, multinazionalek egiten dute nahi dutenean, joaten dira nahi dutenean. Atzo egon nintzen Belgikako sindikalista batekin, Balonian, enpresa handi bat, 2500 langile, pikutara junko da. Egiten dute hori. Daukagu adibidea Irlandan politika fiskala ze tipo daukaten zerga horrekin ez badago oreka bat eta ez bada egiten minimo batzuk ez badira jartzen multinazionalek egiten dute nahi dutena zoritzarrez. Eta bigarren galdera ahaztu zait barkatu ez da Gaztena. Gaztena bitxikeri bat eta labur izango da. Bidea egiten, Santiago bidea egiten pizka bat eta nire aurrean bi neska ibiltzen ziren. Eta arreta piztu zidan bere elkarrizketa. Bat zen azentuagatik italiarra. Eta bestea segurazki espainola, espainola zen. Eta espainola kontatzen zion italiarri. Eske gizarte hontan, Espainian, ikasten baduzu eta master sendo bat egiten baduzu, irabaziko duzu gehienez 1000 euro. Eta ez baduzu ikasten, irabaziko duzu gehienez 1000 euro. Haiek nahi badute gizarte hori, bide honean gaude, gu ez gaude gizarte hori. Gu lan kontratu duinak pentsatzen dugu posiblea direla, justuago, gizarte justuago pentsatzen dugu posiblea dela, dirua egon badago, eta gobernu hau dago dirua dutenekin eta zerga gutxi ordaintzen dutenekin. Bueno, denborare xautu dugu, 5 minutu pasaditugu amarretatik, beraz albistegia, horro maite eskerrik asko. Zuei. Zokin belaxea naiz eta albisteak, Xabier Rosabiaga.